Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri Euskal Citiko programa berri batera. Gaurkoan gurekin Sarai eta Amaia izango ditugu, bi artista, gai askoren inguruan hitz egiteko prest datozkigunak. Gai berriak ere ukituko dituzte, eta haiek ezagutzea besterik ez zaigu gelditzen. Beraz, gera zaitezte gurekin, eta goazen haiek ezagutzera. Ni Sarai naiz, 24 urte ditut, Barañaindarra naiz eta abokatu masterra ikasten ari naiz. Kaixo, ni Amaia naiz, 27 urte ditut, Antxoaindarra eta hezitzailea. Haupa. Kaixo? Nola duzu izena? Amaia, eta zu? Ni Sarai naiz. Eta nongoa zara? Barañaindarra. Zu? Ni Antxoaindarra. Antxoaindarra. Eta egiten duzu lan edo... Ikasten ari naiz oraindik, ari naiz abokatutza masterra ikasten. Orduan zenbat urte dituzu? 24. Zuk? Ni 27. 27, eta lanean zaude? Orain bai, hezitzailea naiz eta horre eskoletan nabil lanean. Eta gustora? Bai, oso. Bai. Aurrekin beti gustorika. Eta zaretasunik edo baduzu? Bueno, etxean ez naute harrapatuko inoiz, baina bai, mendia, hondartza, bidaiatu, posible denean, así que... Haze ongi. Bai, antzeko, bai, gauzatxoak egiten ditut, baina... Primeran. Galdera pixkat zaila da hori, ze nire ikasi nuen 2 urterekin. Ez nuen etxetik jaso, baina euskaldun berria ere naiz, hasi hor tarteko zeo zer. Eta euskeraz lagun batzuekin, ez denekin eta aizparekin, batez ere. Zuka eta batuaz. Osotasunean ez, nik uste dut ezetz. Berria eta zaharraren artean, geratuko nintzateke zaharraren arloan, ez dut jaso etxetik gurasoak ez dakitelako, baina betidanik euskeraz egin dut. Eta batez ere lagunen artean seguntze kuadriarekin nagoen hitz egiten dut euskaraz. Zuka eta batua. Osotasunean esango nuke ez. Posible da, segun norekin topatzen zaren, baina osotasunean ez. Arratsaldeon, Amaia eta Sarai. Haupa. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Antxoaindik eta Barañaindik etorri zarete gaurkoan, ezta? Bai. Lehenengo atal honetan eskatuko dizuet pixka bat zuen auzoaren inguruan solasteko. Eta horretarako hemen ezarriko dizkizuet mahai gainean horrelako kartulina batzuk, zuek horren inguruan pixka bat ezaugarri batzuen inguruan hitz egiteko, bai? Ados, mi esker. Hasi nahi duzu edo... Igual zait, hasi zu. Hasiko naiz? Bale, Amaia, galdetuko dizut, Antxoainen, euskararen erabilera nolakoa den, hori Antxoainen eta lagun artean, espezifikoki. Bale, begira, nik uste Antxoainen herria, Antxoain herri bezala, geroz eta indar gehiagoa hartzen ari dela euskal munduan eta euskaraz hitz egiteko arlo hortan. Nik uste gazteria gero eta indar gehiago eta lan gogorra egiten ari dela, pizka bat indarberritzeko euskal mundua eta euskararen funtzionamendua. Jaiak adibidez, aurten izan da pizka bat arraroa, baino jaien denboraldia heltzen denean edo lako zerbait, pizka bat lantzen da hortan jendea hor euskaraz aritzeko. Da batez ere, segun nola sartzen zaren baita ere Antxoaingo dendetan edo lako egoeran, jendeak uste dut geroz eta gehiago eskatzen duela edo erosten duela euskal hizkerarekin. Nik uste dut, ni ere Iruñerriakoa naiz, eta kanpotik ikusita Antxoainek bai daukala euskaldun fama, nola bait. Edo nik behintzat irudi hori daukat. Izan daiteke, lan ona, hori da, hori lanaren emaitza da, bai. Bai, baina nik uste egiten ari dela lana eta gero hor emaitza ez, baina guraso asko gero eta guraso berriak ez, hola esan da, azkenean euskaldunak dira, orduan aurrei baita ere
hori erakusten diete, eta eta pixka badago bat mugimendu eskola bat, baita ere hori da da. euskaraz, eta orduan hor hizkuntza nabaria ere da. Iruñerriako beste herri baten ikuspuntu emateko edo. Barainainen ere, lagun artean, non mugitzen zaren arabera, horren arabera, desinte nabaritzen da. Eta nik uste dut badagoela euskaldun komunitate bat, nolabait esatearren Barainainen, eta hor burbuiatxo bat sortu dugula nolabait, eta hor euskeraz aritzen da. Baina egia da, nik adiez, nire kuadriakoekin ez duela euskeraz egiten, eta denak de ereduan ikasitakoak gara. Baina bai, hor zailtasunak daude oraindik. Eta nik uste dut hori Barainainen nahiko orokortua dagoen zerbait dela. Kostatzen zaigula lagun artean euskeraz egitea. Biztanleriaren aldetik egia da adibidez Antsoain eta Barainain justo nahiko aldea dagoela, baina bai. Guk ere adibidez, esan duzula kuadrillan edo, segun horekin nagoen, ze kuadriarekin edo, bai nabaritzen dela hori, hasia garela orain, pixka bat euskeraz hitz egiten, eta hori, de ereduan ikasi dugu, baina hori, azkenean da, gure kontua, igual 15 urtekin, daukazu hor, gaztea zarela eta, ez diozu euskarari garrantzi hori ematen, eta orain konturatzen zara behar duela garrantzi hori, eta hizkuntza bat dela guk ikasitakoa eta hitz egin behar dugula. Horri dauga garrantzi handian ikuste da, autokonstiente bat. Egiten duzuna, lagun artean, jada erderaz hitz egiteko ohitura baldin baduzu, zaila den aldatzea, eta adibidez gero guraso askok ez dakite, etxean beti hitz egin izan duzu erderaz, orduan gero aldatzea lagunekin beti zailtasun edo galera horiek sortzen dira. Eta gure ere, Iruñan, pilak daude Iruñan itxatxita. Hori da, bai. Eta nabaritzen da ere nik uste hiri handi baten ondoan gaudela. Egingo dizut orain nik zuri galdera. Orduan, bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian auzoan, kasu honetan Barainain zuretzako. Egia esan nik uste dut baietz. Badaude, nire zaletasunak konkretuki dira bertsolaritza, euskal dantzak eta euskal inguruko alakoak, eta justo Barainainen badugu bertso eskola nahiko handi bat, 5 talde dituena, eta euskal dantza taldea ere badugu, eta bestelako zaletasunak, euskal liburuak irakurtzea eta hola, badago ere irakurle talde bat, nik uste dut olakoetarako espazioak badaudela, eta zure zaletasuna baldin bada kirola egitea edo antzeko zer, horretarako toki gehienetan badago aukera. Antsoainen? Antsoainen pixka bat, iaia berdin, ze berez Nikola zaletasun berezi edo konkretu bat ez daukat, baina bai Antsoainek daukala aukera hori kirola egiteko, baita ere musika eskola dago, eta gero udaletxe ondoan, espazio berean dago ere antzerkia eta orduan hor egiten dira gauzak asteburutan edo, eta badago aukera bai, inongo arazorik gabe, beti ere posible daukazu. Pasako gara urrengoa? Bai, urrengoa pasako gara. Galdetuko dizut orain, Antsoainen nolakoa den herritarren arteko giroa, nolakoak diren herritarren arteko harremanak, eta nolakoak diren lagunak. Bale, egia da lagunei erreferentzia eginez, nik baditut lagun ezberdinak, auzo eta herri ezberdinetan, baina, Antsoainen lagunen arteko giroa egia da hemen garela hola, ez dakit nola esan, baina badaukagu bakoitza bere kuadrilla, orduan ikuste lagunen artean eta kuadrilla horien barruan giro osasuntsua dagoela, naturala eta oso ona. Gero bakoitza nahiz da bere kuadrilla izan, hori jaiak edo beste gauzak egiterakoan eta bai nahasten direla eta batzutan nik flipatzen dut orain hori 27 urte izan da, zenbat gazte dauden nire atzetik, dela, baina nondik atera direnen beste gazte. Orduan hori, bai nabaritzen dela gazte asko eta mugimendu gazte asko dagoela Antsoainen batez ere, niri tokatzen zait Antsoaingo arloa ez, baina egia nik uste dagoela nahiko giroa edo jendea. Barainainen ere ematen dela esan duzun hori kuadrillismoarena edo, baina Barainainen oso modu nabarmenean bajeretan antolatu da. Baude X bajera eta jendeak hor, orain ja ez, egoeragatik, baina orain arte antolatzen biltzen garela asko olako lokaletan.
eta... Antxoainen ere adibidez, bajerei referentzia eginez, nik uste nera nahiak izan du, nik ez, baina gero eta gutxiago nik uste, ez dakit. Bai. Egia da dugula, Arrobi zentroa dago eta gero Txokogorri eraikizela, eta, ez da hor topatzen jendea asko, baina, ez dakit. Osea, badira, bajera asko, eta nabaritzen da jendea ibiltzen dela asko. Batez ere hori, igual 18 edo 17, 23 tarte hortan, batzutan hor zintzilik geratzen direla, nora, nola, joan edo, eta azkenean elkartze puntua dela bajera. Baina, ez duzu beste gauza bat egin, osea, diru aldetik ez daude ongi, ez duzulako lanik egiten, ikasten zaude, eta azkenean bajera da zure... Eta ez badago alternatibarik ere, hori da, ez da ematen igual, eta lantzen da zerbait emateko, baina azkenean lokal horiek dira horietarako. Baina egia da, gaztetxea dagoela, baina ez da elkartze puntu oso handi bat, egia esan. Orduan, jendean unbait bildu behar da. Hori, eta azkenean gero hotza, negua, tal, udan, azkenean igual zaizu parkean edo banku batean egotea hor eserita, piztina edo loko zerbait, baina azkenean negua dela eta... Eta egia da ere, baraininen igual handiagoa delako, baina nio hartu naiz dela giro oso ezberdinak, eta dela gutxi hartu naiz horretaz oso modu nabarmenean, antolatu dituztelako rap bataiak. Lakuan eta hola, eta nik ez nekien hori bat zeuela, eta jende pila bat bildu da hor, así que, Eta izan da berria, aurtengo sortuntza. Zebiltzara batzuk hortan, baina aurten modu antolatuan egin dute zeo zer, eta uniatera zaie, osea, denetarik dago. Bale, Antxoainen ez daukagu holako rap mundua. Eta, azkena hartuko dugu, egingo dizut galdera bat. Zein izango litzateke Barainainen ez bazinen biziko beste auzo edo herri bat? Zein aukeratuko zenuke? A ber, beti esan dut bizi nahiko nukela urtebetez bada ere, osea, denbora tartera bat ez bada ere, kostaldean. Ez dakit horrek balio duen, baina da Zarautzeo, zure iritzia da. Zarautzeo Zumaia antzeko herri batean, egonen nintzateke, nik uste dut gustora, eta bestela Iruñan, Barainen asko gustoko dut, egia esan, edo Alde Zaharrean biziko nintzateke ere gustora, ez dakit, zuk? Nik adibidez oso argi daukat, Alde Zaharrean bizitzea gustatuko litzaidakela, bai. Egia da Antxoainetik oso gertu dago, eta Antxoainen oso ongi nago, osea, Iruñetik gertu, oinez noa, iaia bilabesazut hartzen, gainera berdegune oso polita daukagu Arantzadiko bide hortan, baino Alde Zaharrean ikuste baduela xarma berezia, bai. Badu zeo zer erakartzen... Bai, erakartzen duena, egia da, nahiko txibiltzen naizela ni Alde Zaharrean ere, orduan, bizitza eta giroa, ez dakit, Iruñeko giroa, Alde Zaharrean batez ere Nabarreria eta alde hortan, eta bai, kostaldea ere asko gustatzen zaite, orduan, ez ditzaidake importatuko, arata joatea denboraldi bat. Hori da, ni bizitza osorako ez, baina urte batzuk... Herri bat ere bai dago nahiko ongi, baina azkenean gero kotxe hartu behar duzu egunero, lana, tal, baina, bai. Usual berde. Hondartza. Entzuten du denetarik, nahiko topikoa da hori esatea, baina egia da, eta ez dut instrumenturik jotzen. Baina hori gustoko, ego zer, kasi. Irakurtzea, igual. Ez dakitola bapatean izen bat. Esango nituzke biak, aukeratuko nituzke biak, segun ze momentutarako. Bai. Ez dut instrumenturik jotzen, eta egia da denetarik entzuten dudala, baina euskal musika nahikotxo gustoko dudala. Kirola egitea nahiago bai. Bueno, Bikote, bigarren atalera pasatuko gara, eta hemen jarriko izkizuet mai gainean, gai orokor batzuk, zuek bat edo pare bat hautatzeko, eta horren inguruan irakurri eta bere ze etortzen zaizuen burura, edo zuen egoera pertsonaletik zerbait aipatu nahi baduzue, orain baduzue aukera. Bale, eskerrik asko. Zertaz hitzein nahi duzu? Baditu batzuk? Ez dakit, lau hauen artean... Interesgarriak dira denak. Bai, ez dakit, igual zait, hartu duzuk bat. Hartuko sexualitatea? Lehenengo? Bale, ederki. Ea honek zertarako ematen digun. Oso gai zabala da, oso ondia. Hori, galderarik ez daukagu orduan. Bai. Egia da, igual da testu inguruagatik edo, baina sexualitateaz hitz egiterakoan, nire kezka
onginetako bat da, gaur egun nola garatzen den sexualitatea. Eta gu justo igual, 27 urterekin pixkat helduagoak gara, baina pentsa nerabe bati harrapatzen badio pandemiak, ezagit, justo... Bai, gero baita ere nik uste informazio falta ere batzutan. Osea, egia da, esan duzun bezala, zuko 24, uniko 27, ja pixka bat helduagoa garela, ja badakigu pixka bat zertan datzan sexualitatean, naiz da gaia oso librea eta handia da. Orduan, ez dakit nora eramaten gaituen, baino hori 15 urteko edo, igual du ez, igual 12 edo 16 tarte hortan, geroz eta gehiago hasten dela pixka bat ontaz hitz egiten, eske hain gai handia eta zabala denez. Zu justo gainera ez hitzaia izan da, ez? Hortan izanen duzu, ez dakit, kezka handia, ez? Bai, bueno, aurren gan ere, osea, eske ikusten da baita ere ni nago 0-3 tarte honetan, baino 2-3 tartean edo 2-3 adin tartean, nabaritzen da adibidez hori masturbazio kontuak, siesta momentuan, edo plazerra ematen dien jostailu edo zerbait, ikusten duzu azkenean haiek, nahiz eta txikiak izan, sentitzen dutela plazer hori. Orduan, azkenean haur txiki batek sentitzen badu hori, dirudi ez duela hori garatu, heldua izaten joaten zarenean azkenean deskubritzen dituzu gauza asko gai honi buruz. Nik uste adibidez, nire iritziz, ni gaztea nintzenean, nahiz eta gazte sentitu, unaten ikasi nuela, DBH-en eta oroitzen eta nik uste informazio falta genuela. Orain ez dakit nola dagoen kontua, baina bai, ze adibidez, etortzen zirenean txarlak edo lako gauzak ematera, bai, azkenean zein pixka batez, preservatiboa erabili, kontuz, hori, hilerokoaren kontua adibidez emakumeengan beti zein pixka bat tema tabu, eta igual mutilak barre egiten zuten, edo beti neskak bazuten beldur hori esatera hilerokoa daukat, ez? Eta gaur egun ikuste libre sentitu behar zarela hori esateko, osea, ezke badugu hilerokoa eta horrekin bizi gara hilabetero, orduan baita ere mundu hortan sartuta behar dela informazio gehiago. Egia da, gure kuadrian hitz egiten dugunean informazioaz eta guzti horretaz, beti aipatzen dugula berdina. Instituto garaian ez genuela informazio hori jaso. Eta pena da, ze berez, sexu heziketa izan genuen, baina oso ordu gutxi izan ziren, eta nik ulertzen dut ere zaila dela kanpoko norbait etortzea eta 30 ikasleko talde bat hartu, bakoitza dagoela fase super ezberdin batean, bakoitzak ditu ere bere lotxak, bere, ez? Bai. Eta hori nola kudeatu, baina egia da horri soluzioren bat bilatu behar zaiola. Nik ere ez dakit gaur egun nola dagoen kontua. Nik ez da ere, klaro, DBH-en nago galduta. Baina adibidez hor diozuna, ez? Irakasle bat edo profesional bat jartzen da hor 22 gaztetxoen artean, eta azkenean suertatzen da hor daude haien tarte hontan daudela jiji jaja, eta azkenean haien artean barreak suertatzen dira, bai txortaz hitz egiten badu profesional horrek, edo gero adibidez txorta egiten baduzu, norekin, nola, beti ere etxetik jasotzen duzu informazioa, orduan gurasoek ere esaten zuten zerbait, nola egin, norekin, kontuz, erabili hau, erabili bestea. Eta horrekin ere duela gutxi irakurri nuen asko igo hemen dela pornografiaren kontsumoa, oso adin txikietan, 13 urterekin. Nik ere entzun dut hori. Eta gure kuadrilan egia da, neska kuadria gara, dena gara neskak, eta ez dugula horretaz hitz egin, duela oso gutxira arte. Nik adibidez, bat nator zurekin, ze uda hontan adibidez, ez dakit, jendea egon den bere etxean eta jarri da interneten edo ikusten, baina bai hitz egin izan dugula hau kuadrilla mailan, nola hori nola igo den edo hori ikusi dugulako berrietan edo pornografiaren jendea hasi dela hori. Gero jende geroz eta gaztetxoagoan ikuste hasten dela pixka bat, ez dakit, sexualitatea praktikatzen edo
ez jakintasunaren horren aurrean, jendea hasten da pixka bat, hor, edo haien artean praktikatzen, edo haien artean hitz egiten ez dakit. Bai. Egia da geroz eta lehenago uste dut hasten hasiak direla gazteak, eta ez dakitela igual berez, osea, nik 27 urterekin uste dut ez dakizkidala gauza asko, eta 13-14 urteko neskamutil batek pentsa zer ez dakien oraindik. Bai. Eta ia da, igual gaia bera, batzutan irudipena dugula normalizatzen ari dela, pixka bat, hortaz hitz egitea eta, baina ere, ze modutan hitz egiten ari den. Ze, osea, esan dugunaren hildotik doa, pornografiaren kontsumoa gora doa, eta horrek ere ze harremantzeko mota sustatzen du, eta bai, nik ordan badut kezka. Eta uste dut ere, beste gai interesante bat dela, eta lotuta dago guztiz, baina zure kuadrian zareteenak emakumeak. Bai. Nirean bai, eta uste dut oso modu ezberdinan bizi dela kuadrian misto batean, gizonen kuadria batean edo emakume kuadria batean. Nik uste baita ere. Oso ez, ikuspuntu oso ezberdinak ere daude. Bai. Adibidez, emakumeen artean bakarrik ez, edo mixto izatetik zer ateratzen da hortik azkenean, hori, konpartimendua baita ere beste batekin. Bai. Así que, bueno, hartuko dugu beste gai bat, igual sartzeko beste mundu hontan. Zertaz hitzein nahi duzu? Pues ez dakit. Hau kenduko nuke. Bale, ados. Eta, nahi baduzu artea, prekaritatea eta sorkuntza. Bai. Ez dakit. Esango zenuke zu honi buruz. Arteaz gustoko duzu zerbaitzuk? Musika aipatu duzu lehen? Musika, bai. Euskal musika nahiko gustatzen zait. Osea, denetarik entzuten dute, baina, bueno, hola fijoz, ez dakit zer esango nuke honi buruz, baina, bueno, ideiren baten badidazu. Niri eske artea eta sorkuntza asko interesatzen zaizkit, osea, ni bertsolaria naiz, lehen esan dut, eta idazten ere ibiltzen naiz, eta batzen gara batzuk, pixkat marrazten eta idazten ibiltzen garenak euskeraz, eta orduan hori gustoko dut, eta uste dut batzutan artea hartzen dugula, museotako kuadroak balira ez dela, eta artea da gauza super... Nahiko libre ere, bai. Bai, eta oso gauza arruntetan dagoela artea. Eta ezakit interesante iruditzen zait, jendeak artearekiko ze kokapen daukan. Bai, nik egia da hori esan duzula, osea, bat netortzurekin pixka bat artea irakurtzen dudanean, batean hori ikusten naiz museo batean, kuadro batzuk, eta... Bai, eskultura kompletamente. Orduan, egia da artearekin lotuta pixka bat doala sorkuntza. Azkenean ez, pixka bat kreatibitate hori sortzen duzula artea eginez. Hain gutxi lantzen duguna, gaur egun ez? Izan daiteke. Ez dakit, batzutan iruditzen zait, denok sortzen dugula eta denok gaudela artearekin superlotuta, ze mundu, asako jendek dauka musika talde bat adibidez, nire lagun pila bat daude musika taldeetan. Eta beste batzutan iruditzen zaitela guztiz kontrakoa, jendeak ez daukala inolako loturarik mundu horrekin, eta bueno, da pixkat... Bai, pixka bat egia da dagoela denetarik, baina sorkuntzaldetik musika taldeari referentzia eginez, geroz eta gazte gehiago nik uste animatzen direla ere, zakit, haien artean ez, pixka bat sortu talde musika bat, edo hasten zarela bikote bezala gitarra eta bestea abesten. Orduan pixka bat hor hasten dela zaletasun hori jendeak azkenean azaleratzen duela, eta jo que se, bideo bat jarri hor YouTubeen tal, eta bazoaz pixka bat mundu hortan sartzen arte bezala. Bai, arrazoi. Eta ero prekaritatea ere jartzen du, eta hori oso lotuta dago nik uste, artearen sorkuntzaren mundua superprekarioa da, eta horregatik lotzen dugu asko zaletasunarekin, ez? Beti zaletasuna, inoiz ez zara artista, inoiz ez zara antzerkilaria edo bertsolaria edo abeslaria zara. Dela pixka bat zuke hori da, eta zure denbora librean, zure denbora librean egiten duzula spinning egingo bazinu bezala, eta horretaz... Igual behar zaio garrantzi gehiago. Hori da, hortaz bizi nahi izatea dela autu superhandi bat, dagoena superrotuta prekaritatearekin, zenik orain abokatu izatea erabakiko banu, jendak ez duke hartuko alako erabaki superpotente bat bezala. Nahiko normala da abokatu izatea eta bizitza daitezke hortaz, baina... Eta, bueno, ez dut pandemia berriz aipatu nahi, baina egia da prekaritatearen gaiarekin superrotuta dagoela, orain zenbat gauza egiten ari diren kultura segurua dela aldarrikatzeko, eta... Hori da. Eta behar dela azken finean jende asko bizitzen dela horrekin, eta... Bere garrantzia merezi duela ere, uste dut.
oso ados. Gustoko dut, eta uste dut azkena izan zela Berlinera. Baina orain dela ja pare bat urte, 2 urte, bai. Bai, asko gustoko dut, eta azkeneko bidaia esango nuke Andaluzia. Bueno, bikote, oso ongi. Azken aurreko atelari ekingo diogu orain, bai? Eta orain eskatuko dizuet, 3 gai espezifikoetatik bakarra aukeratzeko, eta irakurrita zer datorkizuen batean burura, edo horrekin ze harreman daukazuen, edo nahi duzuena komentatzeko. Eta nora baitera ematen bazituzte, ederki. Ados. Vale. Bueno, pues a ber, orain berriz ere erabakiko dugu ze gai, ez dakit. 3 hauetatik hau hartuko dugu? Bai, niretzat da orain argiena. Bai, beste biak pixkat urrunago geratzen daizkigu. Zuk sare sozialak badituzu? Bai. Bai, ez nago egunero 24 orduz, ez? 24/7 esaten den bezala, baina pues azkenean hori WhatsAppa, eta azkenean beste sare sozial bat, Instagrama, Facebook, horiek baditut, eta gero, e-mailak. Eta e-mailak. Ez nago hori, hola hainbeste erabiltzearen alde, baina, badakit azkenean nik ere erabiltzen dudala. Gaur egun, nik uste joan ez dela pixka bat ikasten eta konstiente izaten zenbat eta zenolako erabilera eman behar zaien sare sozialei. Ni horren alde nago, baina nik uste erabili behar direla modu egoki batean. Bai, arduratsuan, ez? Hori da, arduratsu izan behar zarea, igotzen duzunarekin, zintzilikatzen duzunarekin eta jartzen duzunarekin. Adibidez urte hau oso nazkagarria, zerbait esateagatik izan dela jende askorentzat, sare sozialetan eta adibidez elkartzen uzten digutenean edo elkartu gara eta jende asko zintzilikatu du. Azkenean jartzen dira muga eta arau batzuk eta jendeak zintzilikatzen badu guztia baita ere, esaten duzu, badaude arau batzuk, orduan nik uste hor erabilera desegoki bat egiten ari dela. Gero gazteen munduan ere sartzen bagara, ez dakit. Nahi badidazu esan, zure iritzia esan dakoarekin. Ez, ados nago esan duzun guztiarekin, egia esan. Nik ere baditut sare sozialak, zuk esan dago guztiak gehi Twitter gainera, beste bat. Ere, eta niri batzutan ematen dit alako sentsazio bat publikatzen ez dena ez dela existitzen. Baina guztian, ambito pertsonalean eta sozialean ere, egiten baduzu ekimen bat eta ez badago sareetan, ez da gertatu. Eta zu gatu bazara zure lagunekin afaltzeko eta ez baduzu irudirik jarri, zu badakizu, baina hor geratzen da. Eta hori nahiko arriskutsua iruditzen zait, eta mentalki ere nora iritsiko garen kezkagarria, bai, total. Bai, gero ez, bihurtzen ari dena Instagramer, YouTuber, eta, ostras, adibidez, nik entzun ditut, aurrak 12 urtekin zer nahi duzu izan, YouTuber, barkatu, osea. Nik lan egin nuen liburu denda batean, demora batez, eta bazegoen YouTuber baten liburu bat, eta aurrek erosten zuten, baina... Azkenean hortara nijoa pizka batez. Biblia berri bat balitz bezala, flipantea iruditzen zela. Hori da, eta azkenean gero izango da salmenta oberena edo horren el top egongo dena, eta, ostras, ez dakit, niretzat baita ere hori arriskutsua, gero baita ere gurasoek nola kudeatu, hori dela baita ere oso zaila. Zeia guraso izatearen txartela ez duzu, ez dauka inor, eta gero seme alaba horren bizitza edo bide egokia nahi duzula, berarentzako azkenean hori da nahiko zaila ere. Nire lagun batek askotan dio, ezin diozu zure aurrari esan mugikorrez erabiltzeko, zuk pasatzen baduzu eguna mugikorrarekin. Claro, baina eske ez da bideragarria. Ez. Eta ia da, nik kritikatzen duela sare sozialen erabilera eta guzti hori, baina nik neurri bateraino sare sozialen beharra ere badudala uste dut, nio hartu naiz badaudela harreman batzuk WhatsAppa izanen ez banu, baraiekin hitz egin nuela urtean 4. Edo beste nun baiten bizi direlako, ez du barako haien ikointziditzen ez bada geratzeko, eta elkarren berri WhatsAppen eta Instagramen bidez dugula. Egia da WhatsAppa ere badituela bere gauza honak eta bere alde txarrak, ez? Sare sozialei erreferentzia eginez, harreman pertsonalak mantentzen aldira, nik adibidez familia daukat Mallorcan, orduan sare sozialekin eta WhatsApparekin eguneratzen zara segituan, baina adibidez gero lagunei zerbait kontatzeko,
nik uste baita ere dela fizikoki geratzea, kafe edo banku batean egonda, eta kontatu begira, lan berri bat dauka, tal, edo mutil bat ezagutzen nago, neska bat ezagutzen nago, tal, jo que se, edo geratzen gara, eta jazta, pospote bat, venga, 6etan abarrerian, ez duzu, eta zei jarri jozat duzu, en plan, zeharropa, no seko, azkenean, azten zara bukli batean sartzen, eta ez zara ateratzen, baina bai, gero kontrola baita ere, ez, pixka bat, nola dagoen irakurri dit, ez dit irakurri, ez de horretan konektatu den, ostras, nik uste hor baita ere lana egin behar dela eta arriskutsua dela. Guraso bezala edo bikoteak ere bai, bikote gazteak gero kontrolean daudela, ez dakit, osea, gero daude, eragiten du nik uste baita ere psikologo min fisikoa ez baizik, min psikologiko hori suertatzen dela bai mutil edo neskato bati. Osea, igual elkarrekin edo ja kuadrilla munduan, ere bai. Bai. Eske irakurri diazu, baino ez didazu erantzun. Ja, bueno, pues erantzungo dizut. Bai, eta batzutan, bereziki gaztetan ikuste, ez zara konstiente zematerainoko mina edo zematerainoko eragina izan dezakeen sare sozialetan egiten duzun horrek. Bai. Aurrez aurre, erresagoa da bestearen erantzunak interpretatzea eta bestean nola dagoen ikustea, baina hori ezinezkoa da sare sozialekin. Eta horrek nik uste dut ezartzen dituela muga batzuk oso kaltegarriak direnak, oro har. Eta adibidez, ari gara gazte edo gure adin tarte honi erreferentzia egiten, baina gero guraso mailan ere bai nahiko gauza jebiak ikusten dira. Zenik pixka bat hezkuntza munduan nagola sartuta, ikusten duzu nola klaseko WhatsAppak egiten diren, zure aurren klasea bigarren B, hirugarren C, eske kendu dio pilota patioan, claro, gero ja eramaten da motxila hori etxera, gurasoak, hor baita ere dago sare sozialen beste mugimendu bat, azkenean bakoitza dela libre sartzeko talde batean edo ez, baina, claro, ez bazara sartzen zara pixka bat ardi beltza ez, edo antisoziala edo pasatzen duzu egoeraz, edo orduan bai, nik uste hori azkenean erabiltzearen alde nago, baino modu egoki batean. Bai, ados, bai. Hori da laguzpena. Hori da. Oso jende jatorra du, baina hori beste auzoek ere badute, edo beste herriek. Baina, bueno, ustut gaineren badagoela herri izaera bat, oso markatua dagoena. Eta ze falta zaion, ez dakit, sorkuntzarako espazio bat, adibidez. Bale, eskerrik asko. Antxoainen egia da, herri bizia nabaritzen dela, herri txikia esango nuke dela, pixka bat, baino egia da azkenean nahiko familiarizatua gaudela elkarren artean, eta ez dakit zer falta zaion. Egia da gazteak eta elkartzeko gunea dagoela, baino igual buelta bat eman behar zaio espazio horri jendea joateko edo animatzeko hartara joatea. Bueno, Amaia Sarai, listo, bukatu duzu, Zer moduz, egozarete? Ongi. Gustora? Bai. Bale, bukatzeko azken jolastxo bat egingo dugu, eta erakutsiko dizkizuet, pare batitz Nafarroko euskarakoak, bueno, kasu honetan, hemen ziztaparra baztan inguruan irabiltzen den hitza dugu, eta emanen dizkizuet 3 aukera, bai? Lehenengoa da orratza, bigarrena garagardoa, eta bigarrena uztondoa. Zein da, lehenengoa? Orratza, orratzaria eta orratza, garagardoa, eta uztondoa. Uztondoa uzta eta gero geratzen den... Nik orratza esan nuke. Garagardoa ez, osea, nik barakit, nire lagunak badira baztangoak batzuk, eta ez, garagardoa ez. Orratza eta uztondoa esan duzu. Uztondoa, bai. Uztondoa. Igual lehenengoa, bai esan duzula, orratza ziztatzearen baina... Bai? Adostu dute hor da? Bai, ez dakit. Bai, baina ez dakigu, ez da hori? Ez, uztondoari deitzen zaio, uzta eta gero geratzen den, ondakin horiek edo, horri esaten zaio. Bueno, behintzat hos jarri zarete, eta ez dakit, elkarrengan konfiantza jarri duzu. Ziztatu horratza, zergatik ez, izan diteke, aizue, egia esan, nor daki. Egunez zerbait herria ikasten. Hori da, erabat. Egia da, ziztaparra, bale. Hala. Eta bigarren hitza Irola dugu.
Leitzatik etorri zaigu. Eta, ezakit, badakizuen horrela zeo zer esan nahi duen? Printzipioz, ez. Sarai? Uste dut inoiz entzun dudala, baina ez dakit definitzen. Netzek zueldu gure. Pues. Ados. Ba, 3 aukera emango izkizuet, abortua, etxola edo axola. Amaia begiratzen ez horpegi batekin. Maja, ez dakit, osea, iola. Ez dakit, esanen nuke txola, baina ez dakit. Abortua, etxola edo axola. Abortua ez esango. Ez dakit, nik logikatik sartu da abortua definizio posiblean artean eta bizkat. Ez dira, nik etxola, esanen nuke. Igual errimatzen dutelako, Nik ez dakit. Osea, ez dakit. Berarekin bat zaten. Zintzen, hirugarrena? Hirugarrena, axola. Axola. Ez zaita, axola, ez zaita Irola. Venga, nik hori, axola. Zuk axola, baina dos jarri behar duzu, Amaia. Vale, pues taldea osatu behar duzu. zuk esan dakoa, porque ez nik ez daukat idearik, hori da. Ez dakit, etxola. Etxola. Ba ez bat ez bestea. Hala, Abortuari esaten omen zaio hori leitza. Espero dute. Espero dut, bai, ala izatea, bueno, bai. Esan dute gizon batek, bertako batek esan adiguta. Ala omen da, orduan, bueno, bi ikasita. Vale. Bi ikasita guaz, bintzat gaurkoan. Eta izu, Amaia Sarai, mi esker onera tortzagatik, eskerrik asko. Eta itxiera hau emateagatik, eta nahi duzuen arte. Vale. Eskerrik asko. Aio, nisegi. Honen bestez, gaurko saioa ere amaitu zaigu, eskerrik asko Sarai eta Amaiari etortzeagatik, eta zuei ere hor egoteagatik beste behin ere. Aurrerago ikusiko dugu elkar, eta esaerak dioen bezala, dezagun gutxi, dezagun beti.